Hasieratik eraldaketa prozesua definitu genuenean, oso garbi geneukan protagonistak ikasleak izan behar zutela, bakoitza dalako bere prozesuaren jabea eta protagonista, eta beraz jaso genituen ikasleen nahiak. Jaso genuen nolabait ikasleek egunero zer bizi nahi zuten hori zertan satzan, ezta? Hori eskondu egin dugu gure markoarekin, eta gaur egunean ikasle horiek, LH Lauko ikasleak ikusten ditugunean, ikusten ditugu oso motibatuta, oso konektatuta naturarekin, talde kohesioan lan handia egiten, elkar ezagutzen eta bakoitzaren autoezagutza definitzen, ikasgelatik kanpora ikusten ditugu asko, eta jaso ditugun inpresioen arabera, beraiek esperientzia desberdin bat bizitzen ari dira ikasturte honetan zehar, aurreko ikasturteekiko alderatuta. Kaixo, Aner. Kaixo, Katalin. June. Kaixo. Kaixo. Zuek moduren batean parte hartu zenuten nola ikasi nahi duzuen esateko? Bai. Bakoitzak marrazki bat egin behar genuen horren inguruan. Bueno, gutxi gora bera. Zientzietako proiekturen bat eukitze horrelako zerbait. Zientzietako proiektuak zenituen. Zuk, Aner? Ni laborategi bat eukitzea edo horrelako zerbait, ez naiz gogoratzen oso ondo. Batez ere gure helburua da ikasleei ikasketa esperientzien bitartez, ikasketa hori esperientzien bitartez ikastea. Zer ikusi dugu gehiago? Ikasgelatik kanpo gehiago daudela, naturarekin harremanetan gehiago daudela, etxetik ikastolara egiteko trantsizio hori ezberdina da, ez datoz gelara eta jarraian mailetara doaz, txoko ezberdinetan daude jolasean, gero talde kohesioari, autorregulazioari eman diogu garrantzia handia, eta bukaeran bebai eguna lasaiago bukatzen dugu, azken 15 minutuak erabiltzen ditugu, eskerrak emateko eguna nola joan den, zerbait interesgarria daukaten esateko, konfliktoren bat egon bada konpontzeko, eta ikusi duguna da ikasleak lasaiago joaten direla etxera ere. Lo más interesante yo diría que es el focus group que haces siempre con el alumnado. Lo que ha pasado y lo que he podido percibir es que son alumnos que disfrutan en su propio aprendizaje, han identificado muy bien que sobre todo están aprendiendo maneras nuevas de aprender, que no es estar solo en el aula, que aprenden fuera del aula, que aprenden con la naturaleza, que aprenden jugando, que aprenden con los otros, ¿no? Y eso, lo que yo he percibido en ellos, porque lo expresan y porque son súper espontáneos, es que disfrutan viniendo a la Ikastola. Y desde ese disfrute, pues es muy fácil aprender, ¿no? Aprender lo que te echen, ¿no? Si tú disfrutas, tienes curiosidad, te genera emoción, aprendes con el otro, pues eso a ti te genera una serie de condiciones para que el aprendizaje sea maravilloso, ¿no? Entonces, yo lo que he vivido ha sido un momento súper divertido, súper transparente, te dicen todo y que están disfrutando. Nola etorri zen edo nola azaldu zitzaizuen zuei beste modu batean ikasten hasiko zinatela LH Laura pasatzen zinetenean? Gogoratzen duzu hori? Bai. Ia, kontatu da. Kai Dentxe deitutako pertsona bat etorkizunetik etortzen zela, pues azaldu zigun nola ziren ikastolak etorkizunean. Eta esan zigun gauzak hobetu behar direla eta gu izango garela lehenengo. Eta zer gauza egiten dituzue aurten? Orain arte egiten ezen dituztenak. Urte honetan hortua eta oiotegia dugu adibidez. Irakurtzeko denbora daukagu. Musikarako ordu bat osorik eta ere plastikarako bat. Ostiraletan arratsaldean dugula denbora bat gure gauzak idazteko liburutxo batean. Zelan deitzen da liburutxo hori? Babesgunea. Babesgunea daukazue. Experimentu, esperientzia, egia esan eta hau azpimarratu nahi dut, beraiek egoera guzti hauetara helduak egokitzen garen baino hobeto egokitzen direla. Guk beldur gehiago izan ditugu gero beraiek ikasleek demostratu digutena baino. Eta ikusi dudana da oso ondo egokitu direla, naturara goazen bakoitzean irrikaz egoten direla, esperimentuak egiten ditugunean parte hartzeko gogoarekin, esan duguna talde lanari garrantzia eman da taldea lan egiteko aukera daukate, egunero ez daude talde berdinean, ikaskuntza esperientzia ezberdinetan taldeak aldatzen dira, orduan jende ezberdinarekin egoteko aukera daukate, orduan guzti horretara oso ondo egokitu direla esango nuke.